Bi bukatzeko ja, osa bat eta despedidakoa. Aurdun pilo bati egin dizio bertsoak. Aurdun zeuden eskak oso gaizki pasa dute. Bildurrez aurrari afektatu bote zion, gero esan zuten ezetz edo, ez zela kontagiatzen, baina askotan igual bikotea lanera joan barzan fabrikara, eta aurdun etxean zegoena bildurrez fabrikatik ekarriko bote zuen birusa, edo ez da izan amestutako aurdunaldia jende askorentzat etxean sartuta eta bildurrez eta inorrekin ezin egon ez da. Jende askok espero du aurdunaldia zerbait berezia izatea. Orduan, hau idatzi nuen. Ontzian sartzen garen garaian, ez dago iragarria, nola izango den gure bidaia, lasaia edo larria. Inork ez zuen espero mundu, mailako aldagarria, sentitu hausnartu zainduta hartu, barne munduei neurria. Une hauetan maitasuna da gure lehen lokarria, sabeletik mundura sortzen den bizitzaren aldarria. Neguak beti iragartzen du, datorren uda berria. Zuen barruan daramazue, biharko mundu berria. Eta sentitu dut, umetan ikasi nuen hori, bertsotan egitea, zerbait utila izan dela jende askorentzat eta jendeari lagundu ahal izan dio dela horri esker. Hori opa dizuen zuei ere, bizitza maratoi bada, gauza asko gertatu daitezke, ez dakigu nolakoak izango geran, zer izango geran ere handitan oraindik ez da. Baina eusten badio zuen hitzari eta adierazteari eta edertasuna bilatzeari eta mundua aldatzeko gogoari, beti eukiko dezute leku bat munduan, leku berezi bat munduan. Bukatzeko eta despeditzeko, hau da irratian eskatu zidaten bertso bat, jende entzule guztientzat eta honekin despedituko naiz. Besarkada irrati bidez, kezkaz zaudeten deneri, bakarrik zein haurdunaldian, gaixo larri edo eri, osasuneko langilei, lana galdu duteneri, azaleko hainbat gauzetan, bizi izan gara igeri. Baloren aroa dator nik zuri eta zuk neri, ikasiko dugunarekin mundu berri bat sorbedi, mundu berri bat sorbedi.